Lauazeta ikastolaren hezkuntza eredua, bere hezkuntza proiektuari eta pertsona garatuz gizartea eraikitzen lemari zentzua ematen dioten ebidentzia zientifikoetan oinarritutako bi iritzitan oinarritzen da. Gaur egun gizarte globalago, konplexuago eta bereizgarriago baten bizi garela egiaztatzen dugu. Besteak beste, etengabeko aldaketengatik, aniztasun kultural eta erlijiosagaitik eta konektibitate digitalagaitik. Horregaitik, psikologia positiboan oinarritutako eredu baten sinisten dugu. Giza existentziaren ikuskera baikorra duena eta gure ikasleengan errekurtso eta emozio positiboak indartzen dituzten estrategiak sustatzen ditugu. Horrela gizartea hobetzeko eta bizitza esperientzia aurre egiteko gai izan daitezen. Marko honek hezkuntza gure bizitza osoan zehar aktibo egongo den prozesu moduan ulertzera garamatza. Eta sormena zeharkakoak diren arazo unibertsalen irtenbide bilaketa, zein ikasketa esperientzia ezberdinen praktika bezalako gaitasunak mobilizatuko ditu. Agertoki honetan, Lauazeta ikastolaren erabakia da mundu bidezkoago baten eraikuntzan konprometitzea. Horretarako, UNESCOren eskola sarean sartuz eta Nazio Batuen erakundeak markatutako etorkizun jasangarri baten garapenerako bilurtekoko erronka asumituz. Arrazoi hauegaitik, gure hezkuntza proiektua gaitasunen araberako metodologia eta ebaluazio sisteman oinarritzen da. Gure ikasleen hezkuntza ibilbidea 16 urtetan zehar euren ikaskideen, ikastolako langileen eta familien laguntzarekin egindako bidaia bat bezala ulertzen da. Bide hori egiteko 3 etapa nagusitan zehar estrategia, teknika eta errekurtso didaktikoak erlazionatzen eta lehenesten dituzten ikasketa ingurune koherenteak proposatzen dira. Sendotu, 2 urtetatik lehen hezkuntzarako 2. mailara, elkarbizitza eta kulturatze prozesuak indartzea bilatzen duen Think Sare proiektua. Jabetu, lehen hezkuntzako 3. mailatik 2. hezkuntzako 3. mailara, ikasle bakoitza kontzienteki eta eraginkortasunez ezagutza ikertu eta aztertzeko tresna era autonomoago baten erabiltzea bultzatzen da. Erabaki ikastetxeko azkeneko 3 urteetan, 2. hezkuntzako 4. mailatik batxilergoko 2. mailara, ikasle bakoitzak pertsonalak eta profesionalak diren hezkuntza erabaki koherenteak hartu behar dituen fasea. Era berean, norbanakoaren eta taldearen ongizatearekin duen konpromisoaz kontziente izanik. Ikasketa ibilbide hauek tutoretzen bitartez, orientazioa eta norbanakoaren laguntza zaintzea, konpetentzien araberako ebaluazioa eta familia eta ikastetxearen arteko elkarlana ere eskatzen dute.